Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoari ekingo diogu martxoaren 20 da eta aste honetan jakin dugu Jose Mari Gorroñoren hautagaitzak bat egin duela Eusko Alderdi Jeltzalearekin udal hauteskundeei begira. Jose Mari Gorroño bera izango da koalizioaren alkategaia eta Itxaso Atutxak Bizkaiburu Batzarreko presidenteak esan duenez, komuneko ikuspuntuak badituzte. Akordio batera helduta, zerrenda bateratu aurkeztu dute Gernika Lumoko EAJak eta Jose Mari Gorroñok sortutako hautagaitza independenteak maiatzaren 24ko hauteskundei begira. Koalizio horretan, Jose Mari Gorroño izango da zerrendaburua. Kontaktuan jarri gainean, biok, eta ikusi dugu bai batzuen eta bai besteen jarrerak eta ideiak eta posturak hainbat gaitan, benetan Gernikarrentzat garrantzitsuak diran gaietan. Hau da, Gernikako egoera ikusita eta batez be egoera ekonomikoa eta egoera ekonomiko txar horrek dakarren langabezi ikaragarria, lanean batera egiteko bide bat baegoala. Maria Uribe zen Gernika Lumoko EAJak udal hauteskundeetarako aurkeztu zuen zerrendaburua, eta orain, bigarrena izango da bi alderdiek sortuko duten koalizio horretan. Koalizio berriaren izena erabaki gabe dute oraindik, eta zerrenda bateratuari zein egitura eman aztertzen ari dira zerbitzu juridikoak. Dena den, Martizeneko agerraldian azaldu zutenez, elkartze horretan zinegotzi gehiago izango lituzke Gorroñoren zerrenda independenteak EAJarenak baino. 14. idazlan kuadernoak argitaratu ditu Gernika Lumoko Euskara Zerbitzuak. Ikasleen lanekin, liburu bat eta CD bat kaleratu ditu. Gernika Lumoko idazlan kuadernoen 14. edizioa prest da, eta aste honetan egin dituzte irakurketa saioak Liseo Antzokian. Aurten, guztira, lehen hezkuntzako eta derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleen 59 lan bildu dituzte idazlan kuaderno horietan. Zentro bakoitzak bere idazlanak aukeratzen ditu, ziklo bakoitzeko 2. Hala, lehen hezkuntzakoen liburuan, 30 ikasleren idazlanak jaso dituzte, eskuz, beraiek idatzi modura eta jatorrizko marrazkiekin. Derrigorrezko bigarren hezkuntzako batxilergo eta helduen heziketa iraunkorreko ikasleen lanak berriz, CD formatuan bildu dituzte, 29 lan guztira. Pantalan berria ipini du Eusko Jaurlaritzak Bermeon eta batez ere, Arraun elkarteari emango dio zerbitzua. Martilloko kaian ipini dute pantalan berri hori. Eusko Jaurlaritzaren ingurumen eta lurralde politika sailaren azpiegituren zuzendari Almudena Ruiz de Angulok jakinarazi duenez, Bermeoko etorkizuneko arraunlarien gurasoen eskaerari emandako erantzuna da pantalan berria. Gurasoek kezkatuta zeudela dio Ruiz de Angulok, arraunlariek batelak arrizko maldazkatik jaitzi behar zituztelako, eta neguan arrizko maldazkan pilatzen den lirdingak irristatzea eta erortzea eragiten baitu. Pantalan berria gainera, orain arte arraunlari gazteek erabiltzen zuten arrizko maldazka baino leku irisgarriago batean kokatu dute, Martillo kaian hain zuzen ere. Hala, kokagune berrian, traineruak eroaten dituzten ibilgailuek errazago egin ahalko dituzten maniobrak. Pantalana erabilgarri badago ere, oraindik azken ukituen faltan dago. Izan ere, ate bat jartzea aurreikusi dute sarbidea kontrolatu ahal izateko. Jakinarazi dutenez, 60.000 euro inguruko inbertsioa egin du Jaurlaritzak pantalan berria ezartzeko. Joan den urtean uztailaren 12an zendu zen Nestor Basterretxea artista bermeotarra eta bihar gogoan izango dute bere jaioterrian. Ekitaldi polita eta hunkigarria antolatu dutela adierazi. Bermeotartasuna Espainetan eta bihotzean eraman zuen beti Nestor Basterretxea artista bermeotarrak. Idurre Bideguren alkatearen esanetan, ezinbestekoa da Basterretxea omentzea, Bermeoko herriarekiko agertu zuen eskuzabaltasuna eskertzeko. Biharkoa, herriak Basterretxeari egingo dion omenaldia izango da. Asko izan baitira, omenaldi hori egiteko interesa agertu duten herritarrak eta elkarteak. 12etan hasiko da omenaldia. Ekitaldia Bermeoko kasinoan izango da, areto nagusian hain zuzen ere. Txistulariak, txalapartariak, gaiteroak, dantzariak, Bermeoko abesbatzak eta Izaro abesbatzak parte hartuko dute besteren artean. Bestalde, Basterretxeari buruzko adierazpenak egingo dituzten zenbait lagun ere izango dira.
Kasinoko areto nagusian egingo duten ekitaldia amaitu ostean, Lamera Parkean bilduko dira. Euskal Kosmogonia Nestor Basterretxearen eskultura multzoaren aurrean. Artista bermiotarrak udalerrian zehar duen parke eskultorikoaren inaugurazio simbolikoa egingo baitute. Kirolean Gernika Lumoko duatloia jokatuko dute asteburuan zapatu honetan 20. izango da eta arratsaldeko 4etan hasiko da. Zapatu honetan jokatuko da Gernika Lumoko duatloiaren 20. edizioa. Arratsaldeko 4etan hasiko da proba. Neskak izango dira lehenak ateratzen eta 5 minutu beranduago emango diete irteera gizonezkoei. Euskal Herriko zirkuitorako puntuagarri izango da Gernika Lumoko proba. Ereñoko mendimartxarako eta lasterketarako aurretiz izena emateko epea asteburu honetan amaituko dela jakin dute antolatzaileek. Martxa datorren domekan, hilaren 29an egingo dute. Urdaibai kopako 2. proba jokatuko dute datorren asteburuan. Musikako Ibarruri auzoan lehiatu zuten lehenengoa martxoaren 8an. Lasterketa ez ezik, oinez ere egin ahal izango dute antolatzaileek Ereñon prestatutako ibilbidea. Mendimartxaren 4. edizioa izango da, eta interesatuek aurretiaz izena emateko aukera izango dute. Internet bidez egin ahalko da inskripzioa. Hala ere, egunean berten ere izango dute parte hartu nahi dutenek izena emateko aukera. Lasterketako eta martxa luzeko parte hartzaileek arita berri jatetzean egin beharko dute, eta martxa laburrekoek Ereñoko Eleizalde auzoan. Oinez, 11 kilometroko ibilbide laburra eta 21 kilometroko martxa luzea izango dira aukera. Amaitu da Lekuek festivalak eta sentsazio onak utzi dituela esan dute antolatzaileek. Dagoeneko hurrengoari begira daude. Aurtengo Lekuek festivalak utzitakoagaz pozik daude antolatzaileak eta sentsazio onak dituztela azaldu dute. Musika talde berriak ezagutzeko aukera izan dutela diote. Gauza freskoak eta musikariak eurak ez ezik diotenez, publiko ere gustura ibili da Lekuek festivalean. 7 egun, 200 leku eta 50 ekitaldi baino gehiago utzi ditu aurtengo jaialdiak Gernika Lumon. Herriko hainbat talde, elkarte eta norbanakoren esfortzua da Gernikako Lekuek festivala, eta 2. urtez, hango eta hemengo jendea batu du bere egitarauak. Aste osoko eskaintza musikala ekarri dute aurten ere Gernika Lumoko Lekuek, eta aniztasun horrekin gozatzeko aukera izan da. Orain, hurrengoari begira, zenbait ideia hartu dituzte antolatzaileek. Eta Juan Umaran artista bilbotarra Gernika Lumoko Euskal Herria Museoan ipini duen 2 kontinenteren artean erakusketaren irudiekin utziko zaituztegu. Datorren astean izango gara berriro zuekin, bitartean gogoratu busturialdea.itza.eu atarian izango duzuela azken orduko albistean berri. Ondo izan.